Hori pentsatzeak izerditan jarri du atzera. Autoan sartu eta aire girotua jartzea erabaki du. Aurreko bebarruan gizon gaztea zain daukana neska esaldu bat denean. Jezarlekoa jasangoen luzeran kokatu eta egokitu egin du ispiluak. Abioari eman dio, instant hori da motorra pizterakoan, arriskugarrien dirudiena. Ziur asko hainbat filmetan azaltzen delako sekuentzia hori. Auto airean jauzi egitea, bitimei kontatuari da egitearekin batera. Askotan galdetu egin izan dio bere buruari, leherketa baten bitimek eztanda entzungo ote duten. Baita lankideren batekin komentatu ere. Leherketa ondorioengatik operatu zuen emakume guardi zibil batik galdetu zion behin. Ez omen zuen entzun, edo ez zeukan gogoan behintzat. Okerrenean, hipovolemia gozoa eta min estimulu bizi baten aurrean argailuak ertzi egiten direla pentsatzea, kontsolagarria gertaliteke. Pentsamendu morbosoak buruanan hemenka non pausatu dabiltzan tximeletaz bailiran. Ez die utziko. Kosta egiten zaio, alabaina, autoa abian jartzeko momentuari zegokion erritual obsesioa saiestea. Harako lehendabizi eskuak igusteko ura eta belauzagarrak ondoren giltza kontaktuak sartu aurretik eta geldirik irautekoa, gero eskua giltzan hiru kontaktu bitartean eta giltza biratzeko begiak biltzea. Pilar bera ere konturatua zen. Lasterketa dator noizbait. Jaka, poltza eta baleta bitxikia zeintziri dakartzala. Hobeto egokitu du burroko ispilua.